bueno, 10. postuan orantxe bertan, postu ona da, zendua, emaitza oso on bat lortu dut, baina alaz ere beste batzukin erdipurdi zibili naiz, eta zirkuituak izan duen gora bera guztiakin, hori emaitza honekin bueltatzia lortu izan dut etxea, eta bueno, nahiko guztua horrekin, baina alaz ere ikusin behar nola jungo dian hurrengo 3 probak, eta horietan oso fuerte egon beharko eusteko postu honi eta pixka eta aurrera egin ahal izateko. Australian oso ondo. Beste behin berriro ere erdi ikututa jo nintzen, lepaldea neukan oso ondo, Frantzian izandako asiente txiki batekin fondoa jo nun eta pixkat oso gortuta eraman nun lepaldea. Azkenian sesio batzukin ditun, fisio batzukin eta pixka soltatzea lortu nun eta emaitza on bat atera nuan. Egun bateko txapelketa izan zen, baina olatuak oso onak izan ziren, leku berri baten eta oso espektakularrean. Olatuaz gain ere inguruak oso politia zian, eta egun hona izan nuanan, oso gustora surfeatu nun, esker eskubi, eta 4. postua lortu nun. Finalian pixka geratu nintzen erdi makal, enun eraman txapelketa osoko ritmo berdina, eta geratu nintzen ere olatu honan zai, eta azken nian ez zitzaidan iritsi. Azkenengo bozina eta 5 segundura olatu etorri zitzaidan, kriston maniobra egin nun, hori ja pasa ondoren, orduan ez zian ezertako balio, eta alaz ere oso guztua geratu nintzen Australiako txapelketakin, da hurrengora begira hasi nintzen. Lehenengo txapelketa eta garrantzitsuena Arikakoa izan da. Olatuak oso gustokoa dut, espektaktiba handia nituan eta oso preparauta jo naiz. Beste rider batzuen aldean egun gehiago pasa izan ditut hor. Eta prest ikusten nintzen maila ona emateko eta edozein egoeretan eta olatuetan txapelketa on bat egiteko. Nire ordua iristen hasi zala, baino libre bat hartzera moitu nintzen beste leku batea, kriston olatuakin, eta egun bat galdu nuen oso itxasaldi handiakin, bertako lekuan pixkat gehatu nintzala pentsetan pixkat faio egin nula, ez? Pixkat deskolokatu nintzen horrekin, baina alaz ere beste bainoa oso ona izan zen, eta bueno, ondo jarraitu nun. Tubo on bat neukan, nahiko luzea eta puntuazio honekoa, 7 erdikoa, eta gero hurrengo eskerran zain gehatu nintzen, eta azkenean zain bestearen notak entzuten, nervioso jarri nintzen, eta hartu beharrez nuen olatu hartu nuen. Enuan lortu puntuazioa pasatzeko hurrengo errondara. Pena handia izan nuen, guztiz fuerte igertzen izan eta itxasaldi fuertea izan niretzako kondizio egokitan.
balioa, txapelketa guztitako emaitzak balio izugarria dute norberantzako, konfiantzako, eta naiz eta izan bai zirkuito asko, bai lagunarteko edo zen txapelketak, beti ondo ita junezkeo eta ondo atera ezkeo, zuri indarra ematen dizu. Hontan, ni jarraian ja emaitza txartxo bat egin da aurretikan, guzti zentratuta junitzen, atope. Eta txapelketa ona atera zitzaidan, aste bateko txapelketa izan zen, izugarrizko jendetza juntatu zen, bai ikusten, bai konpetitzen, oso txapelketa ona, olatuak ere ederrak, eta bigarrengo postua lortzia izan nuen. Finalian, Pierre Luis Costes frantzesan kontran neukan, nire momentua zala uste nuen, ustez nire momentua zen, haren kontra beti lehiatzeko gogo eukitzen dut eta gehiago final baten, irabazteko gogoz nintzen, baina azkenean bigarren olatu baten egindako maniobra baten pixkat ataskatu nintzen eta enuan lortu segitzia, olatua enuan konektatu, eta hurrengo bere bi olatua jarraian etorri zian eta aurretik jarri zitzaidan. Gero azkenengo momentuan eukin nuan nire olatua, 6 piku bat eman ziaten, 7 piku bat behar nuanian, baina olatua erdibidean hartutako zerbait izan zen, etzan izan atzetik zehatutako olatu bat, loturiko olatu bat, eta orduan nire uste nahiko justua izan zen behak irabaztea. Brasil ondoren, guan ja itxatorri nahi zuzenian, guan lehenik eta behin deskantzo totala behar dut, pixkat asentatu hemen, burua egokitu, zer daukaten aurretik ikusi, eta entrenatu hemen pasa udaran, agian hasiko naiz kursillo batzuk preparatzen, Zarautz inguruan edo bodibarrekoak, eta bitartez, jungo naiz Portugalea, Portugalen beste GQS bat daukau, bigarren mailako beste txapelketa bat, leku hau ere oso interesantia da, jende pilo bat mugitzen du, udara bukaeran da, eta hor ere emaitza hon baten bila jungo naiz, beko ligan rankingean sartzeko ere, eta gero ja preparatzen juteko Sudafrikara, Puerto Rico eta frontoneko amaierarako. Espero diatez ibiltzia bukaeran olako larritasunakin eta olako nerviosismo horiekin, baina ikusi behar, jende batzuk orain faiatu egin du, txapelketa hauetara orduan nik usten dut horregatik azkenengo honetan naiz eta gaizki egin aurreratu egin detela postun bat, beraz, ja juntatzen ganean danak, hor eman behar den nire kaioa, eman behar dut nire guztia, nire ondana, eta hor ikusiko da nola iristen naizen bukaerara. Oraindik falta da, pausoz paso jutia usten dut hobe dela, ez da guzti zona azeleratzia, baina hobeto izango litzake iristea lasaitasun batez frontoneko txapelketara eta beste txapelketa oso on badalako eta hor atope egotea emaitza garrantzitsu eta on bat eta niretzako oso importantea dan bat lortzeko. Aurreko urteakin konparatuz, ni lasaiago ikusten naiz, fuerteago eta beste aurkarien kontra gehiago egiteko aukera daukatela garbiago ikusten dut. Nik usten diat jendeak igerri dikela, nola aurreko urtean hainbat txapelketetan ere pixkatzea lehia izan nuan eta nien naizen isildu, lehenengo urtea izan da, naiz eta 6 aldiz munduko txapelduna izan aurrean eta ni junaiz bere gana esaten, nahi eliminatu nahi izan dira, baina joku zikina egiten, edo zeinek ez liokela izango, eta ni junaiz frente eta orduan jendeak ikusi du, baukatela nire orgulloa, hori mindu iten naizela eta orduan naizela uzten, behaien nahi dutena egiten niri, ez? Hori, pentsaten jendeak ikusi, katalogatzen hauela, kompetidor gogor bat bezala, eta txapelketa eta guztietan
emaitza hon bat nahi detela lortu nik neuretzako, ez naizela erraxa gainditzeko. Erraxa toaia botatzeko bezala, usten dut nik, Ez minik hartzen ez duen mutila reunionen bezala, baina bai konpetidore gogor bat bezala eta baita ere tekniko moduan ere, usten dut jai konturatu diala. Lehen garai batean dela 2 urte australiarrak zian oso fuerteak, guztiz eramaten zituztena txapel guztiak eta medaia guztiak, baina ja bada urte bat edo Europarrak ere hasi gehala oso fuerte eta baita ere Isla Reunioneko beste pare bat, Amaury Laverne ere, Joan Florentin oso fuerte. Esateako, Amaury lehenengo dago, beste Australiano Ben Playerrekin eta hoietxek daude gehien bat orantxe destakatuenak Ben Player, Amaury Laverne eta Jeff Hubbard errenditu ezin hau, hawaiianua. Hostalez hostal edo camping camping, hotelez hotel baino. Baina, bueno, ondo, garki, guzta ibiltza ditugu. Bueno, egunen batzuk, estantzian bat edo beste pixka gorra inde, baina azkenian zenbat leku berri ikusituten, zenbat etxe berritan sartu nauken, famili diferentetan da inorrez autupe jana jarri zien mai gainean, hor junau beste lagun batekin, lengut behaien lenguzina, izeko dana ezagutu, dana ona azkenian. Holako abenturak ondo etortzeitu batentzat. Ona, itzela. Hombre, beti daude laguntaldiak, herrialde diferentatakoa gehiago juntatzea. Ni nola euskaldun bakarra naizen, ni juten naiz kanariar espainolestan sentitzen horrengana, edo marrokiarrengana, edo sudafrikarrengana, edo ondo moldatzea, horri biltzea hizkuntza dana nazten, eta azkenian dana lagunitegea, eta ez gau ulertzen, bueno, aire eta hurrengoan itzengo jau. Gaur ez bagaitu lagun mangagatik, pasako ekazte bat, da hasiko gaitu berriro itzeiten.